publiko eginiko azken ikusmira txostena aurkezten dizuet, etxe barruan ezkutatzen dena, etxeko langileen errealitatea Euskal Herrian. Txostena berosotasunen irakurrena izan ezkero, gure web horrian daukazu eskuragai. Txostena egiteko erabakia, kongresuan hartutako erabaki baten ondorioz harturikoa izan da, birpentsatzen gogoeta prozesuaren ondoren, sindikatuak bazterrean kokatutako langileoiek erdugunera ekartzera erabaki zuen, eta bazterrean kokatutako langileoien artean kokatzen dira etxeko langileak. Ulertu dugu etxeko langileen egoera arazo kolektibo gisa ulertu behar degula sistema kapitalista, arrazista eta kolonialista honen prekaritate sintoma gisa. Azterketa honetan Euskal Herriko etxeko langileen lan eta bizi baldintzak aztertu ditugu, bai iparraldekoak eta bai hegoaldekoak. Emakumeak dira gehiengoak, migranteak dira, batipatego aldean, arrazializatuak dira, zapalkuntza erekitako subjektu bada, euren eguneroko lanindarrarekin Euskal Herriko zaintzaren antolakuntzaren zutabe nagusi bat bilakatu direna. Txostenetik bost ondurio nagusi atera ditugu. Lehenengoa da, etxeko langileen egoera egitela irregularra, ezin degula jakin benetan zein den beren errealitatea. Alde batetik iparraldea daukagu, bertako datu estadistikorik ez daukagu, eta bestetik esan behar da, munduko lanaren nazioarteko erakundeak estimatzen duela bai frantses zein Espainiar estatuan, etxeko langileen 130ak ezkutuko ekonomian egiten duela lan. Hegoaldean, etxeko langileen elkarteen arabera datu hori 140 da. Igo daiteke beraz, emakume langile multzo handi hori estatistika ofizialetan jaso gabe dago. Eta bestetik baita ere esan behar da, langile horiek kontratuan dauzkaten lan baldintzak ez datozela bat kasu askotan errealitatearekin. Beraz, errealitatera hurbildu ahal izateko Bizkaiko etxeko langileen elkarterak urtero publiko egiten ditu, estatistikak erabili ditugu. Bigarren ondorio nagusia da, bigarren mailako langiletzat jotzen direla, bai lan baldintzei dagokionez, eta bai lan eta bestelako eskubide urraketei dagozkionez ere. Emakumez osatutako sektore prekarizatu batez ari gea, eta hegoaldean esan behar da, ez daudela erregimen orokorrea baizik eta prekarizatzen dituzten erregimen berezi batean, langabezia eskubiderik ez dute, orain onartu den laguntza hori salbu, eta gainera esan behar da, euskaten lan baldintzak kaskarrak ere ez direla kasu askotan errespetatzen, eta bestelako eskubidea, ba, intimitate eskubidea, edo beraien bizitza biolentziari gabe garatzeko eskubidea urratuak direla egunez egun. Hirugarren ondorioa da emakumei buruzari garela, Euskal Herri osoan emakumei buruzari gara, eta hegoaldeari dagokionez migrantei buruzari gara. Hegoaldean, barneko langileen kasuan migranteak 189ra igo daiteke beraien tasa, eta esan behar da emakume eta migrante izateagatik lan baldintza are eta kaskarragoa dituztela, eta are eta gehiago egoera administratibo irregularrean baldin badaude. Laugarren ondorioa da krisi honek, COVID-19aren ondoriozko krisiak bereziki eragin diela etxeko langileei. Egoera zaurgarrian aurkitzen dira eta beretan eragin die. Kaleratuak izan dira kalterdainik gabe, bereien kontratua eten zaie inolako laguntzarik gabe, porrak hartzera behartu dituzte, edo kontrara enplegatzailearekin konfinatuta egon dira 24 orduko lan jardunaldi batekin, beraien senideak ezin zainduz, inolako osasun babesi gabe. Esan behar da, hegoaldean prestazio bat onartu zaiela salbuespeneko egoera honi aurre egiteko, baina lehen esan bezala, ba, 140-a laguntza honetatik kanpo gelditzen da, eta bestek ere kontratuan jasotzen dituzten lan baldintzak errealak ez baldin badira, ba, jaso beharko luketena, baina prestazio baxuagoa jasoko dute askok. Eta gainera, laguntza hau jasotzeko bidea oztopoz beterik topatu dute. Eta bosgarren eta azken ondorioa da, honi aurre egiteko bidea, honi buelta emateko bidea, zaintza erdigunean kokatuko duen sistema baten eraikuntzan kokatzen dugu. Gaur egungo ereduak emakume hauek lan baldintza esklabuetara kondenatzen ditu. Bide horretan, labek erronka handi bat dauka eta da
sindikalismoa etxeko langileentzat tresna eraginkorra bihurtzea euren lan eta bizi baldintzak hobetzeko bidean. Eta lehen urrats moduan proposatzen dugu etxeko langileentzat lan hitzarmen kolektiboa Euskal Autonomi Erkidegorako.